Amorrazioz entzuten zituen Joseba Katherineren hitzak eta eskariak. Azkenean, azerik, ahoa lehor, zutitu egin zen sofatik eta aterantz abiatu. Etxue jokoarekin jarraitu nahi, bertan behera utziko zuen dena. Ez garraio, ez deuz, deiz itxala germaz emigraziokoak, ez itxaiona sola. Ezkeruka bila beste eskuaren zagarrean kolpatu zuen indarrez eta biraua bota. Erdi biluzi jaiki zen Katherine eta atealdera joan, begiak amorruz gurriturik Espainetako pintura zirriborroan zabaldua. Berriz ere, Joseba alde egitera zijoala sekusan. Arlo tergela, ezaren emakume batekin gizonki jokatzeko gai, zakil gabea. Zuk bai ez dakizula emakumezkoki jokatzen, zer uste duzu? Santaiaz eta diru zeroz dezakezula dena? Damutuko zara oraindik, irristatu egin zituen hitzak. Hori ikusteko dago, noiz egin behar du garraioa, hori bakarri da gure artekoa. Ostiralean 10:00 aurreko aldiko toki berean, aldi hemendit estupi, oihukatu zion. Bulkadaren eraginaz irten zen Joseba, barrenak nahastu egin zitzaizkion. Mementu batez, erreaziorik gabe geratu zen igogailuaren ondoan. Lehengo azaleko ostasuna joan da, zer egin, zer pentsa ezekiela zegoen, emakume alua, esan eta igogailuan sartu zen. Zazpigarren atala. Laski kostatu zitzaion ohetik jaikitzea. Egun batzu zeramatzan ez zuela loak ongi hartzen. Ametxetan ibiltzen zen eta nekaturik sentitzen zuen bere burua goizaldera. Argia piztu eta oraindik momentu batzuez jarraitu zuen izar artean gorputza bildurik, berotasuna gozatuz. Izan dauka ametxaren zatia bururatu zitzaizkion anjiri eta puzlea osatzen ahalegindu zen. Jendartean ezituri zetorren. Geltokira heltzean trenetik irteten hasi zen, pauso batzuk eman zituen aterantz eta, orduan, aurrean zeuden pertsona batzuek elkarren urkoan jarriz aterabidea ertzi zioten. Izpilo konkaboetan jarritako luzeraz normala zeukaten haien arpegiek, serio. Anji larritu egin zen, please, kanporatu egin nahi dut. Eta arpegi luze haien sudurrak ondoratu egin zitzaizkion begietara eta algara egin zuten. Haien sudurtxuletatiko arnazen kanporatzeak betileak dardaratu zizkion. Please, irten egin nahi dut, ateak iztera doaz, please, ikara zegoen. Besoez bulkatzen zituen pertsona haie baina parrez jarraitzen zuten. Beste bidaiariek ez zuten kasurik egiten. Ateak itxi egin ziren, trena abiatu egin zen. Ez itzen zutene bereiz egin zituzten gorputzak, aurpegia zabaldu egin zitzaizkien.